Askotan horietatik eta benetan plazerua da hemen horrenbeste pertsona, horrenbeste lagun ikustea gaurko 13. topaldiari hasiera emateko eta bertan jorratuko direnak lantzeko. Hasteko nik uste dut ez dagoela aurkezpena berik honezkero oheburu bihurtu zaigun Sarriola Indiaren liburuaren zatitxo bat irakurtzea baino, eta uste dut hauek izango direla nire aldetik behintzat gaurko jardunaldi hau abiatzeko hitzik onenak. Lehenago, ispilurik ez genuen, geure burua ezagutu beharrik ere ez genuen. Orain, ispiluak ditugunean, komeni da zer garen jakitea. Bestela, ez garena ikusiko dugu ispiluan. Gu hiztun komunitate txiki minorizatu bat gara. Euskal komunitateak alderdien arteko zein gehiagoken menean egon gabe subjektu gisa antolatu behar du bere burua. Ezin ikusi ideologiko eta oztopo politikoen gainetik bat autoritate politikoena, baizik eta euskal hiztunen ardura eta obligazioa da euskara eraginkorra izatea beste planootan. Aurrera bat topaldia. Bai, adabileza. Eskerrik asko. Egunon, Elena, egunon hemen zaudeten guztioi eta ezak baino lehenago nire eskerrona eman Euskal topaguneari. Bai, topaldi honen hasierako ekitaldian parte hartzeko aukera emateagatik eta baita ere euskararen sustapenerako eraginkorrak diren irtenbide eta gogoeta hileko egiten dien jardunaldi hau antolatzen duzuelako. Aurtengo topaldirako gogoeta gai edo ardatz nagusitzat euskaltzaleen aktibazioa aukeratu duzue. Ezin uka interes handiko gaia denik, eta nik ere gogoetatxo bat partekatu nahi duke, horrek iradokitzen duenari helduz eman dizkidazuen minutu hauetan. Gure honetan, urrutikoan bezala gertukoan, urteotan gertatu diren eta gertatzen ari diren aldaketa sakonen artean nabarmen ageri dira aldaketak, parte hartzea, militantzia, aktivismoa, balioak ulertzeko eta praktikatzeko moduetan. Eta jakina euskararen arloa ez da, ezin izan, inola ere, salbuespena. Euskararen edapenean ere bete-betean eragiten dute aldaketa horiek guztiek. Gaur hemen aztergai duzuen goraberak, euskaltzaleen aktibazioak, autoeraketa eta alduntzeak, zuzen garrantzitsuak diren hainbat faktoretan gertatzen ari diren aldaketekin. Adibidez, motivazioak, jarrerak, atxikimenduak, hizkuntza kontzientzia, ezberdinak, hizkuntzarekiko leialtasun askotarikoak, hizkuntza identitateak, gogoa eta bar. Eta faktore horien inguruan bada kontu bat bere biziko garrantzia duena nire ustez. Euskararen gaineko diskurtso. Horien ondoan badira, erabileran eragin handia duten faktore subjektiboak ere. Hauetaz ordea askoz gutxiago dakigu eta zenbaitetan ematen zaien, ematen diegun, baino garrantzi handiagoa eman beharko ditzaiekela uste du. Edozein eratara ere, dagoenekoz jakin badakigu, euskaltzaletasuna bizitzeko motriak behar ditugula uste dut. Eta horrek lotura zuzena du diskurtsoarekin edo diskurtsoekin. Joan astean, euskara erabiltzeko gonbidapena, eman egoak euskarari, lau haizetara zabaltzea helburu duen euskararen txantxangorria aurkeztu genuen Donostian, Euskadiko Autonomi Erkidegoko herri erakunde guztiek, eta gizarte arloko oso arlo eta sektore ezberdinetako eunik gora eragilek bat egin da.
Besteak beste, euskalgintza sozialean oso ordezkari kualifikatuak diren, euskaltzalen topaguneak eta euskaltegien sare guztiek. Ekitaldi hartan, beste askoren artean, beste pertsona askoren artean, hitz hartu zuen Pedro Miguel Etxenikek, eta hain zuzen aipatzen dut Pedro Miguel Etxenikek bera izan zerako ondo dakizuen. Bai, baina batez ere beharrezkoa dena da euskaldun izaten jarraitzeko gogoa eta erabakia. Eta bide horretan, gaineratu zuen, euskara erabiltzea da ezinbestekoa. Nire ustez, euskara behar zaitu horretatik, nik behar dut euskara, nik dut gogoko euskarara jauzi egitean dago koska. Eta koska hori gainditzeko hizkuntza kontzientzia, hizkuntzarekiko identitatea, atxikimendua, gogoa, motivazioa, hori da nire iritzian motore nagusia. Ez motore bakarra, baina bai nagusia. Eta motore horren beste pieza bere izezina, adostasuna. Adostasun politiko sendoa eta adostasun sozial zabala. Adostasun hori ez da nahikoa. Behar den zerbait. Aurrera doan bezala atzeran joatea ere posible delako. Eta horretan, guzti horretan, uste dut pieza importantea eta orobiltzailea dela diskurtsoarena. Gure gizartea anizko hitza denez, diskurtso ugari daude euskararen gainean. Normala, guztiz, diskurtso ugari egotea. Kontua ez da diskurtsoak ezabatzea, baizik eta diskurtsoak ukatu gabe, diskurtsoak bateratzea. Euskararen auzia denona denez, euskararen bidea ere mugarri nagusietan behintzat denok batera egiteko behar besteko neurrian bateratzea diskurtsoak. Hizkuntza politikarako sailburu horretzarentzat hau ez da gaurko kezka, duela 10 urte, 2005-2009 legealdian, abian jarri genuen euskararen gaineko diskurtsoaren lanketa ireki, berritzaile eta parte hartzailea. Euskara 21 prozesua. Eta oso parte hartze zabal eta askotarikoaren ondoren, hizkuntza politikarako oinarri sendo eta iraunkorrak finkatzen zituen dokumentua osatzera iritsi zen aho batez Euskararen Aholku Batzordea, itun berritu baterantz izeneko dokumentuarekin. Gabeziak gabezia, onarpen sozial handikoa eta legebiltzarrak ere gehiengo zabalez onartu zuena. Legealdi honetan, jarraipena eman diogu diskurtsoen lanketari, modu ireki eta parte hartzailean oraingoan ere. Hizkuntza politikarako sailburu horrezak kontratu berritu eta bateratze bidean jartzea. Eginkizun hori proposatu eta Aholku Batzordeak bere gain hartu zuen eginkizuna. Euskara 21 batzorde bereziaren zuzendari izendatu genuen, besteak beste diskurtsoen gaineko eginkizun hau gidatu eta dinamizatzeko helburuarekin, horretarako nire ustez zalantzarik gabe pertsona ezin egokiagoa eta jantziagoa. Iñaki Martínez de Tono. Programan ikusi duenez, Iñakik badu gaur hemen hitzaldia gai horretaz, eta zorionekoak zuek guztiok imaginatzen dut berak azalduko duela egon izenez bataiatu genuen diskurtsoen lanketa egitasmoak eman duena, besteak beste, post-diskurtsoen multzokatzea eta azaltzea. Oso aberatsa izan da prozesua. 150 gora lagunek parte hartu izan dute modu batean edo bestean. Era askotako azterketak egin dira kualitatiboak, kuantitatiboak, eta azken txostena ere egin eta Euskararen Aholku Batzordeak ontzat eman da. Eta datozen asteetan zabalduko dugu lanketa honen berri. Eta orain Euskararen Aholku Batzordean eztabaida irekia egiten ari gara, hemen zaudetenetako batzuk ondo da. Hartze zabalerekin egiten ari gara ireki hori. Datozen 20 urteetako perspektiban garatu beharreko hizkuntza politikaren oinarri, helburu eta lehentasunen markoari buruz. Abiapuntua hizkuntza politikarako sailburu horretzak prestatutako dokumentu bat izan da, eta hemendik aurrera zer
izenburua duena, eta dagoenekoz 25 bat ekarpen idatzi jaso ditu, askotariko pertsona eta elkarteren aldetik. Euskal 21 batzorde bereziaren eztabaidara jarrita dago, eta hala jarraituko du, otsaila arte gutxienez azken dokumentua egingo baita ondoren jakina. Ez dut denborari xetasunetan sartzeko, bukatuko dut hauxe azpimarratuz. Lizardik amestu zuen baino askozaz noranahikoagoa da gaur euskara, zorionez. Aurrerakada itzela da euskal gizarteak euskararekin egin duena, bistan denez. Baina behar dugu euskaren hazkunde soziala bultzatzen jarraitu. Behar dugu euskal hiztunen hizkuntza jarduna sendotu, komunitatea trinkotu, euskararen garapena iraunkorra izan da hain zuzen ere. Behar dugu asmatu gero eta eleaniztunagoa datorren testu inguruan gizarte aldaketek eta euskararen hazkundeak berak eragindako erronka berriei erantzun berriak eskortasuna. Behar ditugun horietan bat nahi eta ezkoa hain zuzen ere uste dut dela euskaltzaleen aktibazioa. Zuek hemen aztergai duzuena. Euskararekiko atxikimendua areagotzeko eraginkorra izango den aktibazio. Seguru nago aurtengoan ere, eta kasu honetan gai honi buruz, gogoeta emankorra izango dela egiten duzuena, eta aldez aurretik eskerrik asko zuen gogoeta eta zuen lanagatik. Mila esker.